La asociación se creó porque había una necesidad de que las mujeres se reunieran, tuviesen ayuda, o a veces no es tanto la ayuda como la compañía. En la actualidad las Amechus tienen varios tipos de actividades, unas semanales como son la de costura, luego restauración, también hay bolillos y también nos reunimos en plan de ocio. Los fines de semana sobre todo están dedicados al ocio y a la convivencia entre las socias. También suele haber charlas sobre igualdad, violencia, distintos enfoques de la familia, situaciones en general en la vida de la mujer o de la participación de la mujer en el mundo. En 28 años la situación de la mujer, no solo en Okondo, sino en el mundo en general, afortunadamente parece que va tomando un camino de mejoría de la situación. No tan rápido como nos gustaría, pero si alguna tiene un problema sabe que aquí puede recurrir al resto, que fuera innecesario tener que estar pidiendo igualdad, que la igualdad fuera simplemente. Proiektua egin genuen 2014 urtean, 2017 bitarteko urte horietan aurrera eramateko. Aurretik bageneraman lantxo batzuk egiten, batez ere hizkuntzarekin, hizkuntza sexista erabiltzen gure eskolan. Familia batek esan zigulako ateratzen genituen noharrak hizkuntza genero ikuspegitik ikusita ez direla oso egokiak. Bere laguntza jaso genuen hori moldatzeko, eta horrela zinen pixkatxo bat, ezkidetza lantzen pixkatxo bat gehiago hemen aurrezkuntzan. Badirudi aurrezkuntza izan da, ume txikiekin gauza gutxi egin aldirela, baina, erreferentea gu geu gara, helduok. Bai etxean, familietan, bai hemen irakasle guztion aldetik jasotzen dute hizkuntza hori, eta jarrerak ere, ez? Egin genuen horrelako birpasa bat, zenolako estereotipoen aldetik eta hizkuntzan aldetik, zenolako materialak genituen. Nahi izan genuen familiekin estereotipo horiek identifikatu, baita irakasleon artean ere, zelan erabiltzen zuten umeek espazioa, eta horren harira ere hainbat aldaketa egin dugu kanpoan, eta baita barruan ere beti gabiltza pixka gatazka saiestu nahian, gabiltza beti betaurreko more horiek jantzita. Zelan sentitzen naizen, zergatik, hori gorputzean kokatu albadut, non sentitzen dudan, eta hori lotzea pixka bat, nor naiz ni. Eta beste ondoan dagoena edo parean dagoena, sentitu alditula beste gauza batzuk, ezberdinak edo berdintsuak, eta horrek nola lagundu aldion ume bakoitzari lehenengo bere gatazka pertsonalak konpontzen, da gero ja besteekin harremantzen edo ulertzen ere bai, asko gertatzen zaigu, helduei ere ez dugula ulertzen ondokoak zer sentitzen duen. Adibidez, azaroak 25ean egiten dugun pankarta horrek, umeen artean egiten dugu, gure uste dut aiaraldean izan dela oso ezberdina, koloretsua eta lagunak zaindu lelopean edo,
Eta gero, umeek ere ikusten dute pankarta hori erabiltzen dela kanpoan. Eta berez, azaroako 25ean egon zan konzentrazioan, urtero erabiltzen da gure pankarta. Bai, konturatzen zara, uste duzuna ikasita dituzuna gauza asko eskidetzaren inguruan, hain argi ez dituzula, ezta? Eta beste norbaitek kontatzea ere, laguntzen zaitu konturatzen horretaz. Gero pixka bat zure eguneroko bizitzan indarrean jartzeko eta praktikan jartzeko, umeekin batez ere eta inguratzen zaituzten emakume eta neskekin. Esan behar dugu Okondoko eskola, aurra hezkuntzakoa izan da, eskidetza proiektua duen bakarra dela Euskal Herri guztian, hori aipatzekoa da. Berez, beraiekin batera egiten dugu eskidetza proiektua aurrera eraman, eta txiki-txikitatik dakite tratu onak eman behar direla, ezetza dela, eta euren adinean garatu daitezkeen gaiak lantzen dituzte, eta oinarritik hasi umeak berdintasunean ezten. Oso garrantzitsua da udalak herriarekin batera indarkeria matxistaren aurka lan egitea, eta horregatik ekintza asko egiten ditugu, parte hartzaileak eta sentsibilizazio kanpaina denok honen aurka joateko, ez? Hori dalako helburua, ez? Danon premia dalako indarkeria matxistari aurre egiteko herri guztietan da Okondon ere bai. Aski dela, ez? Gertatzen ari dena da, egunero entzuten dugu irratian eta telebistan, ez? Indarkeria emakumeen aurka, eta uste du aski dela eta bizi behar garela denak libre, ez? Amaitzen gabiltza oraintxe protokolua eta plana indarkeria matxistari aurre egiteko. Bai udalak, bai kuadrillak, baldintzak eta baliabideak jarriko dituztelako arazo sozialari aurre egiteko.